Ni txiken itzela eta maia biltzen girenean han osaba guztiak inan bazkeitan da barba, bueno, beti ateatzen zen atleti eza, konversazio bezala, ez da. Da bueno, gogoan dut behin topatu nuela Carmelo eta bere Andrea, Zarauzko plazan han Otamendi da nire Basarriko inguruan dagoen zea, taberna bat, eta bueno, han jartzen ziren, mai batzuk ateratzen ziren, udaran zehatzea. Zerbait hartu nahi baduzu eta bardanik nire balkoitik ikusi nuen, han ezagutu nuen Carmelo eta bere Andrean zerbait hartzen. Jo, horiztu hartuko inoiz, joan itzen han eta autografo bat eskatzera, eta bar, etzegitera, eta oso ondo atenditu ziren, eta bar. Eta horrekin ja bizin itzen urte askoan, detaile horiekin, ez da? Eta hola entxe, bueno, ba, hola, hola egin itzen zaletua, eta bueno, gero egin nuen suerte izugarria, ba, bueno, Bizkaira etortzeko, eta gero Atletiken jokatzeko, ez da? Eta bueno, ba, oso pozek, zer zango dizu, ba, niretzako nire bizitzan esan da, zan momenturik zehana, fitxatu nuenean, agian, esan da nire momenturik estelarrena. Hori, eta hori daukat begietan nire aitaren zeha, posa egun hartan, no? Sinatu nuenean Atletikekin, hori, zeha hori irudu hori daukat hor markatuta. Zeha, baina, Andoni gaipatzen du askotan, bai, berak goratzen dut nola etortzen beran niri autografoa eskatzera. Orduan, hori esan lehike, errepikatu eta indirela zeha batzuk, ez da epizodo batzuk nire bizitzan, onerako zorionez. Hasi ginenak utxetik, orain milioi bat jarraitzaile atzetik. Herriaren ikur maite duguna bioz bihotzetik, horixe da Atletik. Zer, nun bat, era? Oiazun bat. Eta Atletikekoa? Bai. Zergatik Atletikekoa? Porque gira atxona Atletikekoa eta familia segitu. Nire aita bizkaitarra da eta betidarik ba, Atletiren sentimendua erakutsi dit. Ez galdetu zergaitik, behar bada koloreen gatik, kamiseta bat erosi behar nuelako, eta txuri gorria gustatzen zitzaidalako, ez dakit baina txiki-txikitatik, ba, Atletik egin sentitu dut erakargarritasuna, eta bueno, orain ba, samamezera jaten gero nela labetani. Pues, porque gero berenak, eta da sentimendu bat. Kontxako ondartzan futbolean jolasten hasi nintzen edetikan, nire ametsa futbol jokalaria izatea zen. Aukera iritsi zitzaidan, Atletikera iritsi nintzen, eta bertan lehenengo mailan jokatzeko aukera egin nuen, ez? Txikitatik Atletikoa izan naiz. Nik hasi nintzenean jolasten Atletiken taldea ez zegoen, esen ez existitzen, eta orduan ba, bueno, 21 urtekin sortu izan eta jokatzea nire amatzik hoberena. Atleti bezalako talde batean bere filosofia kontutan hartuta, euskaldun talde bat izanik eta bueno, bai Bizkaian eta Euskal Herrian ere duen eraginarekin, ba, sekulako kriston ohorea da. Eta nongoa zara? Donostikoa. Eta zergatik Atleti zalea? Nire aita Bilbokoa da eta ba, bere gari. Zara Euskarra eta nire Osaba Atletiken jokalari izandakoa bere garaian. Abizena, Argote. Hori da, hori da esaten dutena. Nola zan, el mejor extremo del mundo uste esaten zuela zala, osea, que bai, bai. Eta zizkera, imaginatzen dut, barra ikusten apuan zinala. Hombre, nola, eh? Bai, elgoi harri, eta zepante, Atleti zale gehi edo. Opa! Eta ba, Gipuzkoan beti izan naiz Atleti zale eta egia esan da oso normal eta derbi inguruko giroa bizi izan dut naturaltasun handiz, kuadrillan. Egia da sufritzen dedala ba, afizioen arteko ba, arroio txarra ikusten badet edo etzai bat ere gustatzen zelaian oiuak agertzen direnean ba, min egiteko egiten direnak, ez da hor sufritzen dut. Ereserkiaren letrak oso ondo esaten ditu zer da Atletik niretzat. Geuria, gurea dan gauz da, herritik sortua eta herriak maite duna. Euskal Herrian erakusgarria, euskaldunak nola adean oso ondo ikusten da Atletik ikusi. Gogoa eta indarra, harrotasuna, tradizioa, haritzararen enborra eta euskaldun zintzoa. Hori da Atletik. Eta beste alde batetik, argi dago,
integrazioa, errespetua, apaltasuna, balore horiek diala Athleticek guri emate egin.